Jaun Andreok, pilotazaleok, Gernikako aialai pilotalekuan gaituzue. Gaur udaberria oso aurreratua, uda usainean dagoeneko. Hau ez da neguko lehiaketa, baina armaiak bete xamarrik, gero eta beteago, eta giro berezia, oso berezia arnasten ari gara. Ibon Aldazabal, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xabier. Beno, zerk ekarri gaitu gaur hona? Beno, Nazioen Ligak ekarri gaitu, baina hau desberdina da, aurtengoa berezia da eta aurrerantzekoak ere. Hala izango dira. Gaur lehendabiziko aldiz, Euskadiko selekzioak jokatuko du ofizialki nazioarteko lehiaketa batean. Gon. Bai ez da, zelako barri pozgarrixe, nik uste dut Euskaldun danok pozik eta harro gauzela, Euskadi bere burue errepresentetan ikustie, Euskal Kirol baten, ez, oso berezixe da, leko berezixe bai, eta danok irrikitan txapelketi ia zelan ikusteko. Eta pilotariak aurkezten hasi dira dagoeneko, eta hementxe dituzue lehendabiziko taldearen ordezkariak. Espainiako taldearen izenean jokatuko dutenak dituzu hemen. Jarditarrak, Atain, Pailo, Mendizabal. Eta dagoeneko kantxan. Sei selekziok hartuko dute parte. Eta hor banderarekin Oskar Intxausti handia. Eta hemen Frantzia ordezkatuz jokatuko duten Estatu Batuak ordezkatuz jokatuko dutenak. Gorka Sorozabal denen buru dela, izan ere hauek Estatu Batuetan jaioan dira. Bai. Eta Logan Sorozabal zestalaria, orain entrenatzailea, prestatzailea, saskigilea ere bai, eta Beni Bueno banderarekin dutelarik Estatu Batuen izenean datoz. Dagoeneko bi selekzio aurkezturik, eta orain Filipinarrak. Atzo jokatu zuten lehen partida, izan ere gaur da. Eta zuzenean ikusten ari zarete, une honetan bederatziako 27 minutu gutxi dira, zuzenean ari gara, inaugurazio ekitaldia gaur, baina lehendabiziko partidak atzo izan ziren eta Filipinarrek parte hartu zuten lehen ekitaldi horretan, gerosiago emango dizuegu emaitzen berri. Eta Filipinetan izan ere aialaia zesta punta ez da arrotza inola ere. Urte askotan jokatu izen da, leko desberdinetan gainera. Eta daude. Laugarren selekzioa Mexikotik datoz. Emakume eta gizasemeetan parte hartuko dute. Parte hartu zuten mexikarrek ere. Lau selekzio jada aurkeztuak. Viva México dio Unai Narbartek. Eta orain bai, Frantziaren izenean jokatuko dutenak. Oiana Sorozabal, Gorkaren eta Johanen arreba, lehen da bizi delarik.
pasatzetik, eta hor dira. Ibo Baske, Ladutxe, ordezkaritza serioa. Eta gizasemeetan zein emakumeetan finalaren borrokan eta urriaren borrokan ibiliko direnak. Bai, talde osue dauke, Frantzik, eta lehia horretan ikusiko gu, seguru. Eta orain, hemen ikusi duzue, denentzat izan direla txaloak eta animoak, baina normalaren moduan, Euskadiko selekzioaren estreineko egun honetan, ikurriñak nagusi eta beraientzat txalorik eta animorik handienak. Emakumeen taldea laukidez osatua eta beste laukidez gizasemena eta hauentzat helburua mailetan ere urrea lortzea. Bai, nik uste dut aukera danak daukiela bai nesketan, bai mutietan irabazteko, eta danak euden lan hain ezkero aukerak horre duten. Eta gizasemeetan favoritoak bai. Nesketan ez dago bat ere argi, Nesketan batez ere Espainiaren izenean jokatuko dutenak, Erika eta Lejardi hor dira, eta behar bada beraiek favorito. Bai, egiz izan, mutietan bai ikustot Aritz eta López favorito, eta nesketan esan dira Espainia dela favorito. Euskadiko pilota selekzioaren irudia duzue hau. Prestatuko dugu Euskal pilota selekzioarekin batera, lehenengo argazki frontala eta jarraian selfia. Argazkiak ateratzen hasi aurretik, mosaiko bat ere badugu. Argazki historikoa, ikurriña ondo jokatu da, mosaikoa. Guztion artean prestatuko dugulako. Kartulinak eman dizkiete. Eta hortxe mesedez mantendu. Eta hemen txeguzue. Argazki polita ikurriñaren irudia mosaikoan armailetan. Atzez jarriko dira, Bizkarra armailetara begira, eta hortxe argazki historiko, argazki magiko aterako dugu Euskal pilota selekzioaren aurkezpenarekin. Aurrealdean denek dute Euskadi, baina, Euskadi Basque Country babeslea delako. Eta Bizkarrean berriz, selekzio bakoitzak bere izena darama. Hor duzue, ikurriña armailetan eta Euskadiko selekzioaren ordezkariak erdi-erdian. Bateran, Bilbao bere hautatzailea eta Itxaso Zubizarreta delegatu bezala. Eta partidetan ere izaten dira boladak, olatuak, aldeko egoerak, kontrakoak. Euskadiko selekzioaren ofizialtze bideo honetan ere zenbat gorako, berako, zenbat koska, zenbat ilusio momentu, zenbat zaputzaldi. Baina azkenean heldu da eguna, Ibon. Bai, hori da, urte askotan egon da, borroka handi seitzen lortzeko ofizialtasune, eta gero pasaten da, lortzezunin sinistu ez duzuitzen, ezaz konsiente zer lortuzun zenbat urtitako borrokaren erantzune daun, eta oin guri batokau asko justo zuzenien bizitzia, eta egiz izan barrue bete itxezaitzu horrek. Bai, horixe. Frantzia eta Euskal pilota selekzioa, laua izan inola ere, aldatxolatza izan da. Eta azkenengo hilabeteetan gainera, gizue zurrumbilo ikaragarria izan dela. Nazioarteko pilota federazioak idea ireki zuen, eta sukalde lan handiaren ondoren, bozketa bat egin zen, eta gehiengo zabal batek baiezkoa eman zion Euskadiko selekzioa eskubide osoko selekzio izateari, eta oraindik Espainiako selekzioak jarritako elegite bat bada tartean, eta erabaki beharreko aferak, trenkatu beharreko auziak badira. Baina, gaurko egun hau, egun historikoa da, Urreiztileke, López eta Erkiaga
dituzue hor. Hortxe, gora, mosaikoak, gora. Eta mosaikoa berriz ere goian. Argazkilari guztia bertan ditugula, kamara guztia bertan ditugula, hortxe, Iker Amarika itiardu bozgorailuetatik zeremonia maizu. Eta jarraian, Jose Mari Mitxelenaren hitzak entzungo ditugu. Eta bide luze honen ondoren, Jose Mari Mitxelenak, Euskadiko Pilota Federazioaren presidente hautatu berri, oraindik ere, hilabete batzuk pasatu dira. Jose Mari Mitxelena Oiartzuarrak hartuko du hitza. Ea zer dioskun. Euskadiko selekzioaren, Euskadiko Federazioaren presidenteak. Arratsaldeon, Legebiltzarreko presidenta anderea, lehendakari orde anderea, alkate jauna, señor presidente de la Federación Internacional de Pelota Vasca, erakundeetako agintari eta gainekoak, ordezkariak, herritarrok, ongi etorriak eta eskerrik asko etortzeagatik. Entzun ikusle guztiei ere mila esker horregoteagatik. Gure herria, herri berezia da. Gure hizkuntza berezia da. Gure pelota, euskal pelota, berezia da. Eta gaurko agurra egingo dugu euskalduna daukagun beste berezitasun batekin. Berritzear dago euskal pilotaren nabari da. Selekzio ofizialak orain lehenengo partida. Pelota airean dabil, aurrerantz jira eta bira, naiz oraindik ez den heldu, zuberora lapur dira, base Nafarrea eta Nafarroaren erdira, gaur Gernikako kaletan, unkidura nabari da. Lorpen handi hau pasako, bai da gure historira, ta lorpen handiagoak ere etorriko dira. Bertso batekin eman dio amaiera bere hitzalditxoari Jose Mari Mitxelenak, Euskadiko Pilota Federazioaren presidenteak, bertsoa bete-betea. Ongi landuta zegoen, ez teknikoki bakarrik mezua bera ere bai, izan ere Euskadiko Federazioaren presidenteak hitz egin du, Euskadiko selekzioa izango dugu hemen, baina ez da Euskal Herrikoa. Lapurdiko, Base Nafarroko, Zuberoako eta Nafarroako pilotariek ez dezakete selekzio horretan parte hartu. Gipuzkoako, Bizkaiko eta Arabako pilotariek erabakitzeko aukera izan dute, beste berriz, ez zuten Espainiarekin edo Frantziarekin jokatu beste aukerarik. Eta nazioarteko pilota federazioaren presidentea, Xavier Casaubon. Unas frases preparadas. Gabon guztioi. Ongi etorri pilota zaleok. Plazera da gaur hemen Gernikan
Euskal Pilotaren festa handian. Denok alkartuta izatea. Bide luzea izan da, baina hemen gaude. Bienvenidos a todos. Bienvenidos todos unidos en Guernica para celebrar juntos los valores de la familia olímpica, la excelencia, la amistad y el respeto. Venimos aquí en esta ciudad de paz y de reconciliación a celebrar una idea sencilla y fuerte. El deporte es fuente de alegría. El deporte une a todos. Lo que cuenta hoy aquí, en Guernica, es ser capaz de llegar con un gran corazón y una misma pasión compartida. Quisiera expresar en nombre de la Federación Internacional de Pelota Vasca nuestra inmensa gratitud y nuestra profunda alegría. Quisiera, en nombre de la Federación Internacional de Pelota Vasca, agradecerles a todos por la calidez de su recibimiento. Juntos, sí, juntos, vamos a crear un recuerdo duradero e imborrable. Juntos, sí, juntos, ustedes, los y las atletas, van a participar en un espíritu de amistad, de respeto y de fair play. Sí, juntos, todos juntos, celebraremos a unos campeones quienes demostrarán que el deporte construye puentes y no edifica muros. Amigos Pelota Sale, creo que van a compartir conmigo esa idea que nuestros muros, los muros de este Jayalay, son muros que unen, son muros que divierten, son muros que son fuentes de creatividad, son muros fuentes de arte, nuestro arte. No son muros de angustia, no son muros que provocan lágrimas, no son muros que dividen, no son muros que separan, no son muros que apartan. Como dicen en inglés, my wall is your wall. Los invito a todos ustedes a vivir esos 6 días en plena solidaridad, unos con otros, en plena igualdad de género. No sé si se han dado cuenta, pero hace unos años esa foto detrás de mí era imposible. Les invito a respetar a los demás. Hoy en día, en este mundo desgarrado por los conflictos, celebremos en esta ciudad que vivió en carne propia las heridas de la barbarie, la unión necesaria. Tengamos fe, todos juntos, en el futuro y seamos fieles a esa palabra de Machado que tanto me gusta: seguimos soñando con los ojos abiertos. Ha llegado el momento de celebrar la belleza del deporte. Eskerrik asko,
a las autoridades que hicieron posible un evento internacional oficial calificativo para el Mundial de Argentina 2026. Eskerrik asko al Consejo Superior de Deporte de España, al Gobierno vasco, a la Diputación Foral de Vizcaya, a los medios de comunicación e información, con un saludo muy especial a ETV, que permite que hoy mismo centenares de miles de hogares nos puedan ver a través de varios continentes. Eskerrik asko a la Federación Vasca, eskerrik asko a la Junta Directiva y a sus 37 miembros, quienes a lo largo de esos 26 meses han sido de un apoyo inquebrantable. Jugadores, jugadoras, ese evento es su evento. Nadie se los va a robar. Esa fiesta es su fiesta. Nadie se lo va a robar. Merci à l'équipe de France et merci à son président pour son soutien indéfectible durant 26 mois. Welcome back, dear friends from Philippines, and welcome back, dear friends from the USA. We were missing you. Bienvenidos a mis paisanos de México y también bienvenidos a ustedes, jugadores y jugadoras de la selección española. Están en familia, son parte de nuestra familia y así está su lugar en la cancha con nosotros. Ongi etorri Euskadi, bienvenido. Ongi etorri Euskadi, bienvenido en este viaje. Espero que tengamos muchas etapas juntos. Ha llegado el momento de que ustedes nos hagan soñar. Ha llegado el momento de la pelota. Ha llegado el momento del deporte. Que vive la pelota vasca, que viva la pelota vasca. Gorra eskual pilota. Gaurtxe txalo zaparradak, Xavier Jasaubonen, nazioarteko Euskal Pilota Federazioaren presidentearen hitzak entzun ditugu. Eta, Oiolarrua. Bai, bete. Bueno, niri guk bagenekien inaugurazio ekitaldi honen diseinuaren berri, bagenekien selekzioak bana-banan aurkeztuko zituztela, mosaiko batean ikurrina osatuko zutela armailetan, gero Jose Mari Michelenak hitz egingo zuela, gero Kasaubonek horiek denak bagenekizkien, baina Michelenak zer esango zuen ezkenekien noski, eta Kasaubonek zer esango zuen ere ez. Eta bien parte hartzeak, bien hitzartzeak, neuri zoragarriak iruditu zaizkit, Jose Mari Michelenarena laburra, zehatza eta egokia, eta bertsoan eman duen mezua, eta ze egokitasunekin gainera benetan zoragarria izan da, Oiartzun oso herri bertsozalea da, eta beste Oiartzuar handi baten Xavier Leteren doinu batean, Habaneraren doinuan eman duen mezua zoragarria izan da, eta Xavier Casaubonena ere, otzikara eragiteko. Bai, zan dago ez, azken baten alkarrea zendigule, alkarreaz hemen zentru de pelotia da ardatza, eta hori da garrantzituen. Hormak aipatu ditu. Hormek askotan zatitu besterik ez gaituzte egiten, baina hauek pilotaleku baten hormak dira, hauek ez dira Marokok Saharan eraikitakoak, Estatu Batuek Mexikoko mugan eraikitakoak, ez hauek divertimenturako, arterako, sormenerako, gozamenerako, elkartzeko bide ematen duten hormak dira, eta ezin egokiago eman du mezu hori Xavier Casabonek, eta asko gustatu zait Espainiari buruz egin duen aipamena ere. Ongi etorri Euskadi esan duenean sekulako zirrara eragin digu, baina beste alde batetik
hemen Espainiako selekzioaren izenean jokatuko dutenetan, bat bada Ruben Bailo, esate baterako Nafarra, ark Euskadiko selekzioarekin ez ezakeen parte hartu, gainerakoek aukera, batzuek titular izateko gaitasuna daukatenek aukeratzeko modua izan dute, eta horietan batzuek Espainiaren aldeko autua egin dute, baina erabakitzeko eskubidearen alde ez gaude. Hori erabaki dute, zer nahirengatik gustatuko zaigu, ez zaigu, baina hori aukeratu dute, eta hemen inorentzat txisturik ez da izan, denentzat txaloak izan dira, handienak noski Euskadiko ordezkarientzat, baina iruditzen zait, Xabier Casabonen mezuak eta hemen daukagun giroak oso ondo sintonizatzen dutela elkarrekin, eta 4 eguneko, 5 eguneko festa hau gogoangarria izango dela. Bai ez, azken baten hau ospakizun bat da, danak gozatuko dabe ikusiko gune kirolaz, eta esan dugune, hori da importantia, hori da garrantzitsue, eta horri emon biako garrantzitsue. Beno, inaugurazio ekitaldiari bukaera eman diote, orain pilotariak hasiko dira berotzen, gaur Euskadiko eta Frantziako selekzioetako ordezkariek jokatuko dute emakumezkoetan zein gizonezkoetan, eta zuzenean ikusi ahal izango dituzu bi partidak, baina Olatz Foruriari ere ongi etorria upada bat egin behar diot, diosala egin behar diot, izan ere Eusko Jaurlaritzaren lehendakari ordea, eta kultura eta hizkuntza sailaren buru dena, Ibone Bengoetxea, ondoan du, eta lehendabiziko elkarrizketa horixe izango dugu. Olatz, arratsaldeon edo gabon zuri ere. Gabon bikote eta gabon ikusentzule guztioi ere, egun historikoa da gaurkoa Euskadirentzat, egun historikoa Euskal Pilota Federazioarentzat eta pilotazale guztiontzat eta Eusko Jaurlaritzarentzat ere bai, lehendakari ordearekin, Ibone Bengoetxearekin nago. Gabon, kaixo, gabon. Esaten genuen ez da, Bengoetxe Andrea, egun historikoa da gaurkoa. Bai, bizi izan dugun momentua oso polita izan da, benetan unkiegarria, eta ikusi dozuenez, gizarte oso bat dago hemen, eta gizarte oso batekin vibratu indugu eta pasioa sentu dugu gure selekzioa hor aurrean ofizialki ikusterakoan. Hitzaldi politak egin dituzte, bertso eta guzti izan dugu, gogoratzen dut, Euskal Selekzioaren ofizialtasuna ezagutu genuen egunean zurekin izan ginela, iritsi edaguna gaurkoan lehian ikusteko. Bai, azkenean ofizialtasuna lortzen da, baina gero jokatu behar da selekzioarekin, ezta? Eta gaur orain bertan ikusiko duguna, hori izango da gure selekzioa, nazioarteko kanpeonato txapelketa ofizial baten, jokatuko duela gure ikurrina, guztion artean gainera ikurrina eratu dugu, gure selekzioari babesa emateko, eta hori amets bat, egi bat bihurtu dela izan da. Amesten jarraituko dugu gaurko honek etorkizunera begira ate gehiago ireki ditzan. Bai, Eusko Jaurlaritza moduan zer esan behar dugu, federazio bakoitzari hartzen badute erabakia, gu benetan bidelagun izango gaituztela, lorpen hori ez talako bakarrik federazio baten lorpena, baizik eta, herri baten ametsa dalako, ez da? Orduan, beti bidelagun izango gaituzte, bide hori elkarlanean egiteko zelan ez. Eta azkena, lehendakari orde moduan, gaurko hitzorduan egonda, zer sentitzen du batez? Ni guztiz emozioten eta goizerditan nago, jaka jarri hor bazuekin solasaldi hau izateko, baina oso pozik. Eta, gure nortasuna, norgaren baitari munduari esateko gai garela, ez bakarrik Euskal Selekzio bat dugulako, baizik eta baita ere hemen Euskadin, Bizkaian, Gernikan, nazioarteko txapelketa bat antolatu dugulako, eta oso ongi egin dugulako baita ere. Orduan, herri aurreratu bat gara, eta nazioartean gure lekua baita ere badugula adierazten duelako txapelketa honek. Orain gozatzea baino ez da gelditzen, Bengoetxe Andrea eskerrik asko gurekin izatearren, gabona pasa. Agur. Ibone Bengoetxea Eusko Jaurlaritzaren lehendakari ordea. Unkituta gaur zirrara askoko arratsalde gaua izango dugu. Lehendabiziko aldiz Euskadiko Pilota Federazioa lehiaketa ofizial batean erabat zentzugabea ere irudituko zaio askori, hori borrokatzeko, hori lortzeko hainbeste borroka egin behar izan alda. Euskadiko
federazioak nazioarteko Euskal Pilota Federazioan eskubide osoko kide izatea lordezan hainbeste aztarrika behar izan aldira, bai. Ez urteak, hamarkadak behar izan dira ulortzeko. Baina iritsi da eguna eta armailetan ikurriñak nagusi, zuri berde eta gorri. Eta giro ederra daukagu, festa giro ederra daukagu. Eta laster harrapatu ahal izango du ustez behintzat, ondo bidean Xabier Kasaugon Olatz Foruriak, eta zuk esango diguzu, Olatz, noiz zaudeten. Aldamenean daukagu. Nahi duzunean, aurrera. Xabier Kasaugon, Gabón, buenas noches. Buenas. Bueno, un discurso muy emotivo el que nos ha brindado ahora. Pues, respeto, excelencia, amistad, es lo que esperamos durante esos 6 días, con gran parte de los mejores jugadores del mundo aquí en Guernica, así que muy contento. Mensaje muy importante el que nos ha dado también, eso de juntos somos más, juntos seguimos, que tenemos que continuar remando. Conoce el dicho, ¿no? Solo quizás vamos más rápido, pero juntos vamos más lejos. Entonces es lo que queremos hoy en día mandar como mensaje. Es un día histórico hoy para todo el País Vasco. Me imagino que para usted también, siendo el presidente de la federación, es algo bonito vivir esto. Pues yo creo que con el voto de la nueva ley del deporte aquí en España se abrió una perspectiva que tomó la Federación Internacional a través de su Asamblea General, con lo cual se le dio pase a que la federación participe como federación afiliada. Yo creo que en este momento el hecho de ver a todos los países contentos, a los atletas, lo más importante aquí no son las oficinas, no son los escritorios, son los atletas. Y yo creo que los atletas lo que quieren es jugar. Y hoy va a empezar la competición de manera muy importante y es lo que todos estamos esperando. ¿Qué le ha parecido el ambiente en el frontón? No, el ambiente, yo he venido aquí a unos Winter League, ¿no? Entonces sabemos que el ambiente de Guernica es de primerísima y hay un trabajo que se está haciendo en este momento en Euskadi con la sexta punta para justamente volver a cambiar esa ingeniería alrededor de esta modalidad, y Guernica es un laboratorio fantástico para eso. Ahora solo queda que nos den un gran espectáculo y que gane el mejor. Exactamente, ahora la palabra la tienen los jugadores y las jugadoras y es lo mejor. Muchísimas gracias, que disfrutes. Eskerrik asko. Gustura dago, Bai. Gustura dago. Azaubonek ere zurrunbila hundiak eta erogarriak bairatu behar izan ditu azkeneko hilabeteotan, baina erabakitasun handiko eta nortasun handiko gizona da, eta berak sinesten zuen horri bide emateko ahalegin guztiak egin ditu, eta azkenean nazioarteko federazioaren kide direnen gehiengoak erabakirik, hemen da Euskadiko Pilota Federazioa. Gaur Euskadiko eta Frantziako selekzioen ordezkariek jokatuko dute, lehendabizi emakumeak arituko dira. Euskadiko selekzioaren izenean Elaia Gogenola eta Maia Goikoetxea. Eta Frantziaren izenean berriz Bilapurtar izango ditugu. Oiana Sorozabal eta Xana González. Eta honen ondoren berriz Izasemeetan partida bikaina daukaguenetan Aritz Erkiaga eta Imanol López, Jon Tamborindegiren eta Tibo Baskeren aurka. Horrere Frantziako selekzioaren izenean jokatuko dutenak, Euskal Herritarrak, Lapurtarrak biak. Eta txapelketaren egitura, ezurdura zein den azalduko dizuegu labur-labur.
Horixe da txapelketaren egitura, atzo jokatu zituzten lehendabiziko partidak. Eta gizonezkoetan, Estatu Batuek 2 jokotan menderatu zuten Mexiko, 15-6 eta 15-9. Emakumezkoetan mexikarrak nagusitu zitzaizkion Frantziari, 3 jokotan, 15-12, 9 eta 15 eta 10 eta 7, eta azkenik Filipinek eta Frantziak neurtu zituzten indarrak izasemeetan, eta espero izateko zen moduan, Frantziak egurtu egin zuen Filipinetako selekzioa. 2 jokotan, 15 eta 8 eta 15 eta 3. Eta Euskadiko Pilota Federazioaren lehendakaria, bertsoa, hain bertso trinkoa, hain egoki kantatu duen gizona, Jose Mari Michelena, du orain ondoan Olatz Foruri. Bertso ederra izan da benetan, Jose Mari Michelena, Gabon. Berdin. Hasiera emozionantea eman diozun gaurko gauari. Nik uste dena berdintzu ginala, denak zai, eguna honen zai, denak unkituta eta hori atera zait. Bertsoarekin unkituta bestok utzi gaituzu? Denak konpartitu egin behar da eta. Bueno, egun historikoa gaurkoa, Euskal Selekzioarentzat, suposatzen dut, federazioko presidente izan da zuretzat are gehiago. Claro, ez da bakarrika jokatzea, da antolatzea. Eta itxura ona matea. Eta jende asko egongo da segurazki guri begira. Eta nahi dugu hori itxura ona eman, ikusi euskalduna nolakoa garen, eta badakigula gauzak ondo egiten. Bengoetxea lehendakari ordearekin izan gara, eta esan digu berak erakutsi dugula Euskadik badakiela horrelako txapelketak antolatzen, hasiera behintzat, bikain. Hori bestak esan barko luteke, ez? Eta, bueno, bestak hori esaten badute, gu oso kontentu. Jokoari buruz ere galdetu behar dizut, nola ikusten duzu Euskal Selekzioa, non izan ditzake aukera gehien, nortzuk dira aurkaririk gogorrenak? Mutiletan badaude 4 selekzio nahiko parekatuak, baina favoritoa gu gara, eta nik uste etxean jokatuz eta jendearen animoarekin eta denen babesarekin lortzen dugun lehenengo postua, ez? Eta neskata, segurazki, Espainiaren aurka tokatuko digu, finala, eta, bueno, gogoan eta ilusioan ez digute irabaziko, eta gero partidan ere irabazten dugun. Hala bedi, polita litzatek ez da Euskal Selekzioak lehenengo parte hartzean dominioariek irabaztea. Izugarria. Eta hori, klaro, gustatuko ligukela den hori, klaro. Eskerrik asko, Jose Mari, eta gozatu gau ederronetan. Berdin eta zuek ere gozatu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Denontzat izan dadila gozagarri gau hau, baita ona etortzea erabaki duten kalagunentzat ere, hemen pare bat 1000 lagun sartzen dira, Gernikako jaialai handi bezain eder honetan, eta begira nola dauden armaiak. Askotan ikusigu Gernikako frontei, Winter Seriesan beste beteta, baina gaurko egun berez izien edo ikustie holako jente piluan berotasune etorri dala, benetan pozgarri. Beno, partidari ekitera doaz. Emakumen arteko norgeia okari ekitera doaz. Laia eta Maia alde batetik, Euskadiko selekzioaren izenean, Oiana eta Xana bestetik. Hemen dituzue, epaileak eta Marko Ertiaga Martinez eta Etxarte epaile. Eta hemen Laia Gogenola Herriatuarra, gure adituaren Ibon Aldazabalen herritarra. Izan gainera, egun berezi honetan ikustie Berritxu Arbi, elkarrea jokatzen eta Euskadi representetan oso pozgarri xe. Eta atzelaria Maia Goikoetxea, gaztea baino gazteagoa,
Zemat urte ditu, 14? 14, bai, uniok gaztiera, baina ja erakusten dago, zer nolako maila dauken, eta beste ikusti bera, hautatute Euskadiaz jokatzeko, erakusten dau zer nolako maile duten bai. Gaztea da, baina plazandrea, benetako plazandrea. Hemen, Oiana Sorozabal, Miarritzetik etorri zaigu. Eta hauentzat ere historikoa izango daba, nazioen liga hau. Etxe bereko, 3 senide, Gorka Sorozabalek eta Johan Sorozabalek alde batetik, haiek estatu batuetako selekzioaren izenean jokatuko dute, estatu batuetan jaioak dira eta haren izenean jokatuko dute, eta Oianak berriz, Frantziaren izenean. Bai, egiz izan askotan esan pasauko hori, 3 senide alkarreaz jokatzen, txapelketa berdina jokatzen, eta gainera nazio desberdinekin, ez? Sakea Gorri, Gerriko Gorriz, Euskadiko selekzioaren ordezkariak dira. Beraz, Elaiak emango dio hasiera partida honi. Aurrelari gustagarria benetan. Bai, Elaiak danei gustetazkun aurrelari da, oso atakerako erasorako grine dauke, erasora beti joten dau, baina gero bai badauke abantaila bat Gerniken dala, errebesez oso ondo atzeratzen dau pelotie, eta fronto luze baten hori arma handi bat da, eta nik uste dut gaurko honetan hori aprobetxauko da bela, ez aldanik geixen, gero aukerako daukenin errematetan ikusiko gu, baina batez hori aprobetxauko da. Atzera bota, luzetu errebesaz pelotie, eta dominau aukarixak. Dana dibizixeke. Edo zein? Ender Bilbao. Dana. Euskadiko hautatzaile. Hau ere ez duzu aurrutikoa. Ez, egiz izan. Zuerte darra dauko herrixen, hainbat zesta munduen hainbeste jente dauko bai pelotarixek, bai hautatzaileek, entrenatzaileek, eta egiz izan hori da. Ez gure herrixen daukoen berbi, beti horrega itxikitxegu berba, eta gutzako religioa da ez die. Zesta arnasten da Berriatuan. Eta partida astera doa. Bederatzian jagia egin eta atera du Elaiak. Ongi kendua. Xana González. Aire! Ondo. Erki luzatu du, baina gora joan zaio. Errebeska da hori, ezker orban. Goian izan da, lehen da biziko 15 beraz. 3 jokotara da. Lehen da biziko 2 jokoak 15, 3 behar balitz, 10. Apur bat kontuz horri bilibiko daue Elaiak. Hemen kontonetan askotan ikustegu goiko sare horretara juten. Igual apur bat zabaleratxua botatabe atzeratzen badau mineilik edo ez dauke zertan, esker paretera bastartu, orduan igual enbideu apur bat erdiratxua bota pelotie eta gitxia arrizgau edo bintzet sare eskerreko pareteko goiko sare horretatik aldendu apur bat pelotie. Oiana Sorozabalen sakea. Atzera hori ere gora joan zaio. Errebeska da oso luzea izan da. Aurrelari Berriatuarrarena. Baina galdu ditu erdiak, gisa berean galdu ditu. Hasieran beti ikustegu, apur bat partido sartu orduko, igule akatz gehitxua, partido horrera jun orduko, lasaitxuko didanak. Maia kongi eutxi, Oiana, atzera. Aire! Xax, aire! Aite agindu dio, bera ere zegoen ondo kokatuta. Horre erdidean geratu da eta pilota horrek eman dio denbora. Behar bezala jartzeko. Bai, berape, igule atzeratxua jun bazan, gatxada hortik buruz gaine pasetie zeu pixkat atzeratxua torten baza, eta horre, bai, ez da atzelari ondo kokatut egon.
Bat eta bi, ondo kendua sake hau. Kontuz, kontuz. Aire. Ondo. Atzera Alaiak. Azterrari txatxita jarri du pilota. Eta edo beratxo arrimauko te dortire gota. ezin izan du saskian errenditu. Pina, lehenbiziko berdinketa. Oianak sartzeko aukera ikusi du, aurreko sakeetan ez dio aukerarik eman, orain honetan bai izan du, sartzeko aukera. Baina ez du esmatu. 3 eta 2, lehenbiziko aldiz, aurretik dira Euskadiko selekzioaren ordezkariak. Ongi kendua, luze-luze gainera. Xana, ongi. Eskuinez Maia. Eta Xanari eskura etorri zaio. Baina jausi egin zaio pilota, 4 eta 2. Lehen aipatu dugu emakumezkoetan favorito argiak direla Euskadiko selekzioaren ordezkariak. Lapurdin eta ari dira lanean, baina beranduxeago hasi dira eta oraindik ere ez daukate erengoen mailarik. Ez hori da, hemen ez. Egin bat Bizkaian dago hemen oso arrobiona eta aurretik hasiak dira lanean eta beste maila badago. Bai, ez hau ja 10 urtetako lana da, honek neska danak 10 urte da hori hor hasieratik ikesten eta hobetzen eta iparraldien apur bat berandutxua hasi di eta igerritzen da. Batez hor ez gazte danape gazte di, oso gazte di eta edade horietan denpora tarte hori igerritzen da. Urtiek aurrera junala, normalien beti jungo daia gauzak bardintzen. 6 eta 2. Denbora gutxian irauli dute, emaitza. Bakaritza! Oso ondo. Maia. Arki. Aire, eta la plaz! Xanak ezin. Bi eta 7. 7 eta 2 barka. Gaztea, baina indartsua da Maia. Bai, honek Anaixa Arrebak, aratzea Anaia zesta sokatzen dau, eta bai, Anaia bai Arreba pixe die indartsuak, hori etxetik datorren genetiki izango da. Erakutzi dut honetan Maiak esan dut. Azerrematea egin duen Elaiak, Ormabikorako aukera ikusi du. Honek aukera ikusten duenean gainera. Zalantza hundirik gabe jotzen du errematera eta begira zeinen egoki egin duen. Aparta benetan. Bai, egiz izan, bigarren kuadruen jodauzarie, asko zabaldu eraitza, erremate dotori. Maia prest! Aire! Dale gora goixen! Atzera, Elaiak. Eta Xanak ezin, leku hartu ezinik dabi urduri ikusten du Xanak. Ez da erretza, kompetizio, nivel handiko kompetizio baten zaz, internazionala, gainera Gernike modoko fronto luzie eta ez dala erretza jokatzeko, orduen bai igerritzen dapur bat, denporie bidabela akustutako. Oianak ezin, eta lehen da biziko joko hau ongi baino hobeki bideratua dute. Elaiak eta Maiak. Donibane Loizoneko pilotanekua ondo ezagutzen dute. Oianak eta Xanak. Orain dela gutxi beraien partida bat eta ura hau neurri beretakoa da, luzeraz. Bai, areke 56 dauke, okerrezpan abil, metro bat gitxitxua Gernike paino. Hemen beste abiadura bat eta handiko bikotea dute eta atseden alditxua orain
11-2 eta lehendabiziko 2 pilotak Elaiak galdu ditu. Gora joandako errebeskadak biak ere, baina geroztik erremate sorta ari da. Eta gu Beni Buenorekin, Estatu Batuetako hautatzailearekin gaude. Beni Bueno, Gabón, muy buenas noches. Gracias, gusto estar aquí con ustedes. Bueno, un buen inicio, bonita ceremonia. Sí, muy bonito. Los muchachos están encantados de estar aquí. Ya sé que es una época muy importante para los que están aquí organizando y encantado de ser una parte de todo eso. Vosotros empezasteis a jugar ayer, empezasteis bien. ¿Cómo? ¿Jugasteis ayer? Sí, jugamos ayer contra México, un partido buen jugado. Ya sabíamos que los que traíamos estaban como debutando en la cancha grande y tenía que jugar a un nivel y lo hicieron y estamos muy contentos y a mitad de camino para llegar a los semifinales. Los hermanos Orozábal conocen muy bien estas canchas, los otros hermanos un poco menos, ¿cómo los has visto? Sí, yo creo que ellos llevan un mes o más jugando en Dania, ensayando, preparando. Las condiciones son un poco diferentes en la cancha, pero por lo menos ellos pudieron ver lo que tenía que hacer para traer eso para acá. Muy bien, pues a disfrutar y muchísima suerte. Qué ricasco. Gracias, igualmente. Bueno, estalari bikaina izana. Duela 1000 urte honen partiduak eman genituen. Munduko txapelketa historiko haietan. Renbenen eta garaian. Eta orain semea tartean. Bai, semiak Magic Cityn jokatzen dau. Lagans anaiekin bezala. Eurentzako beste erretza izen, Lagans anaiak Douglas da Benik fronto txiki datoz, Magic Cityko frontoie 36 metro dauke, aparte kristalezko da ez, desberdine da jokatzeko erie, Dania ja 54 metro dauke, zorregon die ensaietan, apur bat fronta hondireko pixkat neurrisek hartu eta joko erie hartzeko, baina gero alanda guztide denporie bida, fronta hondixen orduk eta ordu pasau bizu, ja fronta hondiko joko erara hartzeko. Atzo maia hona moben, eta gero badakigu, berez titularrak Gorka eta Johan die, arek ondo dakigu zer nolako maia daukien, baina, ikusiko zelan juteako partidu. Johan eta Gorka bikote ikaragarria. Bai, nik Johan da Gorka, esan dugu favoritotzat bat hartzearen, beti esan dugu, aritz kantxan daugenin aritz da favoritu, doien lekuen eta barrendotze zer partidodan, eta kasu honetan López modoko veterano bateaz ondo dakizena zelan gauzakein, ondiope favoritua. Baina gero, Ladutx eta Bazke eta Sorozabal anaiak, Johan eta Gorka, bebai oso hurbildaz eta edozen momentutan, edozen irabazteko gai die. Neguko azken lehiaketan Ladutxek berak ere gorakada handia egin zuen, oso ondo jokatzen ari da, Bazke berriz, gaur egungo atzelarik onenetakoa zalantzarik gabe, eta bibikote haundi dauzkate, Estatu Batuek eta Frantzia, eta aurkari gogorrak izango dituzte, Erkiagak, Lópezek, Urreistik, eta Lekerikak. Aire, nahizune! Hirugarren tantoa erdietsi dute. Urdinek, baina horretanak ezin, lehendabiziko jokoa Euskadiko selekzioarentzat. 5 eta 3, 2 eta euskaltzen hasi dira. Baina, handik aurrera, nagusi izan dira. Alde batetik, ala, eta beste alde batetik ofizioa ere egonkortasuna, sendotasuna askoz ere handiagoa. Elaia, bikainekin diozu partidari, utxe eta bigaltzen hasi zarete, baina sustotxoa baino ez da izan. Bai, hori da, nik pentsetot bizkat urduriz hartu ari gradi geuri animetan, geuri hoxe ditzen eta bai betot txazirak urdurtxasun izan dela, baina izerritan eta bat bota eta gero geuri joku atati lortu haule eta listo. Baten du kontrolpean dagoela hau bigarrenean lasaitxoa guaritzeko moduan? Bueno, nik pentsat ez gariela zaitxu bigarren azerote doazten da, orduan ez da inungo bentajaik, así que nik pentsat aziaretik barriro gogorra zibiarile eta aldan egarinen lortu garepena.
Eskerrik asko sortu. Eskerrik asko zuri. Laia Gogenola pozik. Eta lehen da biziko puntua sakelan dutelarik, baina konzentrazioari eutxi eta lanak lehen bailen erabaki behar direlakoan. Eta bai, konzentrazioari eutxi behar zaio. Eta intentsitateari ere bai. Maiak bi egindako izan ditu, galdutakorik ez. Xanak egindako bat, galdurik ez. 52 pilotak besterik ez lehen da biziko joko honetan. Eta erdiak pasa, Elaiarenak balekoak. Maiari lan erosoak egokitu zaizkio orain arte, eta Oianak berriz jokoan sartzeko oso aukera gutxi. Bai, guztiz dominau dabe, Elaia berak jotxu pelotazo geixen, bera onda dominetan, eta orduan Oianak alizen da benin saiatu da sartzen, zakiera alda benien saiatu da bera sartzen ez, bera dominetan jarri alizeteko, baina oso aukera gitxu. Hasi da bigarren jokoa, Oianaren sakearekin. Maia, prest! Errebesez, ongi atzeratua. Xana. Aire! Hori Elaia. Elaia. Atua! Aire bana! Txokora zeinen ongi. Hor sailtxetik sartzen denean zer nahi egiteko gaitasun teknikoa dauka. Eta nola engainatu duen, nola jarri duen zabalera bidean, eta txokoan ederkin, beira. Aurreko kamerekin hartutako irudietan ere, dotorea. Bai, oso ondo itxen dago hori, azkeneko momentura arte ez da erakusten Ormabiku edo barriro botako daben, aurkari xenun ez dauen, ara botezkero, tanto itxeko aukera asko pitxen. Atzin animazu! Zeuk! Maia! Azte zartada. Ai, txula! Eta Oian Soro Zabalek ezin erreboteatu. Bada horkatza. Errazeldu da errebotera. Bai, gainera oso atzetik, 10 tarte horretatik bota dago eta errebotera harteldu da, eta ez da bape berretza Gerniken horraltzia. Maiak daukan adinarekin eta daukan ahalarekin, atzeko kuadroetako izarretako bat izateko aukera denak dauzka datozen urteetan. Bai, oso gaztie da, baina zirate ikusiako, beste zer bat daukela, beste ez toke bat, aparte gainera pelotara oso ondo juten da, oso instinto ona daukez pelotan jokatzeko, eta torkizune dauke itzela aurretik. Errebesez, atzera. Xanak ezin, Oianak eraman, Elaia. Ormabikoa eta tanto. Jarera. 4-4. Aixe ikusten du zuloa. Bana! Erki eskatua. Erraz sartu eta errebote ingurura. Eutxi Xana Gonzalezek. Maia Goikoetxea. Hala, hori. Aire! Erki Elaia. Xana. Eskuinez ezin neurriak hartzea kostatzen ari zaio. Plaza handia da hau eta tentsio handiko eguna. Halako erakusleio batean sekula aritu gabeak dira. Ez da sartu. Atzina! Ondo, eman goixen! Tazo! Errebotera. Aire!
eraman. Oianak. Ordu, Ormabikoa. Kanpora joan zaio orain honetan. Aukera garbia izan du. Baina Arroxamar jotakoa. Ez du pilotari behar bezala ietxi. Ondo sartu du. Eta 3/4 errematatzeko aukera garbia izan du, baina kanpora. Bai, eskerparetien nahiko goixen jodau eta horre itxukoako kanpora. Baina bikoti ondo ikusteako, Euskadik egiz izan. Hala dauke bai aurrien da bai atzien, eta beti pentsaute bikote gogor horren kontra, Espainiako bikotian kontra haien kontrako partidura behitxute, badauke aukera, badauke gortzen badabe Oiana Erikari jokuek entzi. Badakigu Erikak oso ahala hondiko pelotari xerala, asko domineten dabela aurretik, baina berari pelotiek kendu ezkero aukerak asko duki aldau Euskadik. Eskuinez atzera Elaiak, Xana Gonzalezek ezin. Pasa. Guzegia. Ondo Elaia, Hausen. Haide! Maia! Bana! Merki. Gatu eta eman. Ondo Xana, arrotu, baina gehiegi. Hor, ez dauka Maiako Ikoetxearen kolperik, ez dauka aurkariaren ahalik, eta beti oso urrundik diardu, eta aurkariaren parean jartzeko arrotu egin behar, eta gora joan zaio. Hori da, ez horre momentu oro atzien zauzenin, dominaute sentitzen zazenin, askotan pasatzen da hori, ala edo ala nahi zuzeu jarri dominetan, eta askotan pixkat goratzezu pelotie, bidana baino gehiago eta gora juten askotan ikustu era horretan dago zenien pelotarixek. Urruti xamartzegoen orain ere ez taunki kokatu. Xana. Hemen duzu, Gero baiaz jo eta kanpora pilota. Erki kendua. Luze. 11 terditik, Xana. Aire! Ondo! Atzera Elaiak. Eraman. Oiana Sorozabale. Elaiak moztu. Eta tanto. Bien tartera ederki. Bederatzi eta bat. Oso ondo, partido zedixu egiten dabiz. Askotan, igule aurkarixe, baino obie baza tarte handi bat edatate motaz aurkarixei, ez da erretza izeten partidu ezartzi konzentraute jokatzi, zeure joku behitxi, ez da probate kostau itxen da, baina gaurkoen erakusten dabiz, konzentrazio danaz dauzela, eta txapelketa honetarako batokera dauzela. Ondo! Aire! Aire! Elaia, Ormabikoa erabat engainatu du. Eta berez ikaragarria izan Ormabikoa, baina engainatzearekin nahikoa izan da. Azkarreki abiatu da Oiana behar bada barrurantz. Bai, igarrin da, zelan Elaiak ikusi benin maia Oiana barrura indabela, orduntxa aldatu dugu posturi, orduntxa bota dugu, ez eskerpareta bota dugu, doxaitxik apur batek itxia zabaldute bota dugu, baina ezak usan duzunen ikusten da, aurkarixai engainetako eta tantu itxeko. 11 terditik, resto ederra, Xanak. Oianak eraman, baina kanpora. Gainean jarri behi, baina kanpora aldegin dio 11 eta bat, 15 eta 3 bukatu da lehen da biziko jokoa. 11 eta bat. Doa bigarren hau. Eta bi joko aski izango dituzte. Bizkaitarrek Euskadiko selekzioaren izenean diharduten bi pilotariek. Maia!
Frantziaren izenean diharduten bilapurtarrak menderatzeko. Errebesez, Eutsi Isanak, eroritako pilota, eta Maiak ez du oraingoan saskian errenditu. Aurrera gizegoen aukera. Bai, horrek askotan lan entorten izan ezti, erretzerretza peizeten jausten doi izan pelotak. Hor ondo indaue elaiak elagaten, zeberantzako oso saia esan hori sartzia. Maiak ez izan da bero gerritzu. Oso pilota zaila bientzat ere. 12-2. Frontis erdian, baina indarrean. Maia! Atzina! Atzera Maiak. Eraman Oianak, arro ongi, kendu gainera. Maia Goikoetxea. Ez hartada. Seiterditik arregoteatu Oianak. Ormabikoa, ikain Maia. Ez du zalantza izkirik egin. Aukera ikusi du eta erremate doktore askoa. Zerriatu argazteak, beira. Kaparen egin gainean eta sarera. Ikaina. Bai, eta esan dozun, igerten da Maia lasandri dala, ez dala kikiltzen olako leko baten, eta gaurko honetan be, erakustaldi edarra moten dabe. Aire! Ondo! Atzera. Eutsi Isanak. Aire! Elaia eskumaz. Bien zartzera, botzean. Eta tanto. 14 eta 12 lehendabiziko garaipena. Tanto bakar batera dute. Euskadiko selekzioaren ordezkariek. Eta entzuteko izango da txalo zaparra da. Elkarren gainean ziren. Moldatu da alere. Eta hemen punpalasterrezin. Euskadiko selekzioaren zat garaipen historikoa gainera. Selekzio gisa nazioarteko lehiaketa baten lortu duen lehenbizikoa. Eta, bueno, askoz gehiago izan dira, askoz gehiago dira. Batzuetan alde batean ahala eta bestean ofizioa baldima dago gauzak orekatu daitezke. Baina hemen ahalez eta ofizioz askoz gehiago dira. Oraingoz bederen. Bai, erakutsi dabe, Maia oso altuen dauzela, bai Laia, bai Maia, eta aukera dana daukiela txapelketa hau eruteko. Ai, mogutiak, Aukariak gogorrak izango dira. Oso aurkari gogorrak dira. Garpa da beraiek favorito. Baina hauek ere badituzte armak, badituzte doainak. Beno ba, 2-huts amaitu da. Eta 25 minutuko iraupena besterik ez du izan partida honek. 125 pilotakatan trenkatu dute afera. Nagusitasun oso erakutsi dute, 2-huts galtzen hasi dira, baina handik aurrerakoa oso erraz lideratu dute. Eta dagoeneko hasi dira gizonezkoak berotzen. Hemen jokatuko dutenak. Euskadiko selekzioaren izenean. Erkiaga eta López, bikote egun historikoan, bikote historikoa, Bai. Zilik asko bie lortu. Azken urteetan, Goikoetxearekin batera, azken urteetan Erkiaga Goikoetxea erretiratu zenetik. Ia dena irabazten ari da. Eta Imano López berriz, azken
hamarkada terdi honetan, zelaririk onena bolada batzuetan, onenaren pareko beste batzuetan. Oso bikote gogorra di, gainera kasu honetan bai Manol urte askotan ikusi gu, bera izeten agintari, berak aginte makila, bera izen bikoteko aintzen dabena, kasu honetan badaki, aritz zer nolako mailan dauen, eta oso jokalari askarra da, oso ondo daki psikologikoki partidu eruten, da badaki aritzeri lagakotza aginti eruten, eta berak bere lana ingo dau, dano dakidu mogun oso ondo. Beno, elkarrizketa setera joanak dira dagoeneko. Irabazleak Elaia eta Maia aurrera olatz. Bai, hementxe gaude Euskal Selekzioarentzat historian lehen garaipena lortu duen bikotearekin, Elaia eta Maia zorionak. Eskerrik asko. Bueno, batekin hastearren Elaia zurekin, 25 minutuko partida favoritoak zineten, hobeak zarete teorian eta erakutsi duzu kantxan. Bai, hori da, nik pentsetot, partido garrantzitsu zala, zeuk izazun mogun Euskadin lehenengoko partido, aziran ikusi da urduri aziari 0-2 galtzen. Baina, gero ni pentsat guk argi euki haule zein izango dan gure joku, geure pelotia eta geure hartin ondo berba inde, euren akatzak topeta eta gero alizen da geu tanto politxek eitzen alegin duat, da ondo urten dau partiduk. Maia, 14 urte, haze indarra, reboteraino bota dituzun pilota horiek? Indarra, baina hasieretan euskat ez du ezin altzaute eta, baina oin entzaixetan eta ibilia zenez, oin ja altzaute eta bastante ondo. Gustora? Bai. Elaia zuere, hortxe, tantoak bukatzen abila zarela badakigu, baina gaur, hortxe, top 3-rako edo top 10-rako utzi dituzu zen bai. Bai, hori da, nik pentsatot badak jaule asko guzteatela aurrin tantuk eitxin, nire jokatzeko eri hoixi dela, da, gaur orduan gure helburu hoixi zenan, euka aurrin topetan alegindu eta ondo urten dugu. Hurrengo partida bihar izango da, Mexikoren kontra, ze espero duzu, Maiaz, nola ikusten duzu? Badakizuen hortzu jokatuko duten? Gogorra ez, gaurko modun aber juten dan ondo, hasieran ia ondo azten dizen edo azten gazen, da ia irabazta guen, da ia gero Espainian kontra zitxauen. Pues ondo, Elaia, zuri biharko sorte hon, selektibitatea azten duzulako, ez da erraza izango, burua hemen eta selektibitatean bietan eukitzea, ea gaur kantxan aritu zaren bezain ondo aritzen zaren bihar, sorte hon. Mi esker. Eskerrik asko bikote, zorionak. Zorionak, Elaia, zorionak Maia. Eta Maia, ja mikroen aurre eta kameren aurrean ere, orain dela hilabete Doniban loizunen, ez, esaten zigun, eta horretan ere, ari da hoitzen. Pero, estatistiketan Elaiak egindako 22 ageri dira, asko dira, tartean erantzunik gabe geratutako bosak daude, eta aurkariek galduak izan dira gehiago. Eta Elaiak berak, hasieran galdu dituen, bi aiesek handik aurrera ez du bat ere galdu. Maiak 7 egindako galdutako bakarrarekin, Xanak bat egindu eta bat galdu. 125 pilotaka da, eta ia erdiak, Elaiak berak joak, 55 eta Oiana Soroza Oleberriz, jokoan sartzeko aukera hundirik gabe ibili da, 16 pilotaka da, zenbatu dizkiogu, eta 16tik erdiak izango ziren, errebotean eramanak. Bai. Eta denbora berriz, 25 minutu besterik ez, lehen biziko jokoa 15 eta 3 irabazi dute Elaiak eta Maiak, bigarrena 15 eta 2 gauzak beste gisa batekoak izango dira gizonezkoen norgehiagokan. Bai, partidu hau gogorra izango da, Ladutxe eta Baske gainera fizikoki oso ondo da uzan bikote bat da. Ladutxek gainera Gerniken asko guztetega joatzi, asko luzetzen dau. Atzien norgehiago handiz ikusiko gu, zein dominetan dauen. Baina gaur Damorindegi hariko da, Barkatu, bai, hori da. Damorindegi oso veteranu, oso akatz gitxi itzen dauen aurrela ixe da. Eta gustagarria. Bai. Asko transmititzen dago eta bikote politxitzen dago, bai. Damorindegi eta Baske, bata jotzailea, errebesista handia, eta besteak ofizioa ongi ikasia du. Eta hauxe izango da beraz, Nazioen Liga honetan, Euskadiko selekzioak Zasemeetan jokatuko duen lehendabiziko partida Frantziako selekzioaren aurka. Gernika Lumon gaituzue Bakearen hirian eta giro ederrean gara
egun historiko honetan, etenaldi bat egin, eta hasi eta buka ikusi ahal izango dugu bigarren partida hau. Amarrak 12 minutu gutxi, zuzenean ari gatzaizkizue. Gernikako jaialai handi eta ederretik. Jaialdi historiko hau ematen, eta epaileak badoaz kantxaren erdirantz. Borratx. Epailetako bat hartu, hau zestalaria izana, Filipinetan jokatua, eta berarekin jokatutakoren bat bada, Filipinetako selekzioa. Bai Filipinetan, bai Ameriketan bai jokatuan bisetan, baina atorri zen aurrekoen berritxure Filipinarrak eta izugarrizko bezarka den motzen. Erkiaga hor da dagoeneko, eta hemen Imanol López Zumaiarra. Erkiaga López, azze bikotea. Izenez, eldurra ematekoa. Aritz bera ere veteranoa da. Haren besoa ere freskoenean izan da dago. Eta Imanolen kasuan berriz, askoz ere veteranoa. Eta noski, arke orain dela 10-15 urte, beste maila bat zeukan. Baina, oraindik ere gorenean segitzen du, Erkiaga zer esanik ez. Iazko denboraldian, aurten ere orain uste dut Aiala Indigen sailkapen buru bera dela, dagoeneko hartu diola aurrea Eñautu Reistiri, eta iaz berriz, irabazi ziteken dena irabazi zuen, ez dakizen bat atzelarirekin dena irabazi. Dana desberdinak. Eta aurkariak berriz, Frantziako selekzioaren izenean etorriak Jon Tamborindegi eta Thibaut Paske. Lapurtarrak biak, sakea urdin. Tamborindegirentzat. Ia zer motako pelotia. Allez, on prend les notes et on regarde. Tu veux tout regarder? Je vais regarder les sandwichs. Ouais, remarque. Ni pentsatu bajotxua batako da, bela Baskek dominau daixen tantua. Imanol atzelari ahaltsua izan da, baina gaur egun Baskeren errebesak normalean mintzat dizkarra erakutsiko dira. Alan da guzti hartzen bada hori, atzeko ati ezabali lagaten botza Baskek Imanolei laster aprobetxako dago. Dauen lekutik dauen lekure be, ondio badauke hori, ez igulenako besteku errez, baina kontu zibiliko da. Allez, Yon, dès le début, on se parle. Bye. Pilota aukeratu dute. Aster ikusiko dugu nolatsukoa den. Bajo eskutik betik eitza lanerako pelotia. Bilatu aire! Venga, bilatu aire Aritz! Bilatu aire Aritz. Horixe Lopezen agindua eta Erkiagaren zehar begiratua, azeriaren begiratua. Ja. Sartu da, errebes ezatzera, Baske. Eta lehen da biziko tantoa, urdin. Ondo hor Baske, nahiko pilota gatsa da zabalien, eta gero eskerparetien ibilitza Imanolei esan erretza hori peloti esatzi.
Venga, Damborindegi. Zuzan! Solo! Errebotean, ondo. Aske, baina aukera garbia etorri zaio. Erkiagari eta ez du barkatu Ispastertarrak. Pana. Bai, eta Aritzek bizaketik, Damborindegi gatatxun bizaketitatik, biseta sartu da. Zeo zer nahi bada behin Damborindegi jonek kendu niko zazaki bai edo bai Aritzei. Zeran odaki gor aurrien emote zu pelotie zer jasoko zin. Zeiten, Zabit! Aire! Erkiaga. Tuya. ¿Y qué? Libérate. À deux. Je suis. Allez, ouais. Ucha. Libre. À deux, pareil. Ici. Non. Là, ça y est. Allez, dedans. Allez. Ormabikoa. Eldu eginda, baina ez du sartu. Era bat ustekabean, harrapatu baitu denok Erkiagaren jokaldi honek. Hor, urrundik. Begira nolako jokaldi egin duen. Oso behetik gainera. Barruran zabiatua zen Damborindegi erditra batuta ibili da. Eta ez da behar bezala heldu. Ezinte behartuta, eta ezin. Gainera, pelota horrek, albotik botaten da nien Ormabikoe, efekto berezixia eruten dabe, eta ez da erretza izaten geratzeko. Ez, hazi! Baske! Bakarrik! Boi! A toi! Bien, Thibaut! Bishok, dale! Barrura Erkiaga. Ah, ça y está bien. Ok, oui, monsieur. Pagoran, erraz. Aire! Dale! Lasai! Aho! Rebotea Damborentzat. Ongi. Aire! Dei honi bien! Sartu eta atzeratu. Aire! Dalerik! Sale! Barru! Barru. Ondo! Ezinet! Lopezek ezin. Erkiagak Ormabikoa. Kanbo garrapatu eta bera moztu. Eta tanto. Piña! Ezin dut esan dio Lopezek. Erkiagari. Aritzek. Errematera jo du. Ongi gelditu du Damborindegik. Eta duen dendena eman da. Gorputzez motiko txikitxamarra da. Eta dendena eman da gerrierekin eta ahalegin ikaragarria egin da, baina abiadura handia eman dio Ezker Orman. Erki sartu du Piña! Eta partida garrantzitsua da. Lehen aipatu dugu, estatu batuen izenean Johan eta Gorka Sorozabal daude. Errebesez. Abiadurarik handiena ematen dio aurrelaria. Johan eta Gorka berriz oso atzelari sendoa, ofizialikoa. Eta haiek tartean direlarik. Gaurkoa. Garrantzitsua da, gero bi multzotan banatuta daude esaseneak, baina gero gurutzaketei begira eta garrantzitsua da. Bai, esanen bida, ez talde hau, asko talde gogorra dela, beste talde baino. Espainia, Filipinak eta Mexiko baino. Eta gaurko partidue, bikotientzako oso garrantzitsua da.
Ine! Duzi! Aire! Aire! Ondo Tamborindegi, ondo Lopez ere. Zatibaz! Ezker horran bikain jarri du Zumaiarrak. Baskek ezin, 3-2 aurretik Euskadikoak. Eta Xavier, berritxu arrugari izan ditugu gaur kantxan, baina Armaietan ere bai, Jago Barrasate bera ere bai, Jago Barrasate Gabon. Gabon. Bueno, etorri zara, ezin hitzordu historiko hau galdu. Ez, egun berezixe, egun historiko. Eta hemen, nahi naban egon, bultzat emoteko Euskal Selezioa, eta bueno, bide batez berritxuarrak animatu bai. Berritxuarrak animatu eta jendeak zenbat maite zaituen pantailan agertu eta txal hori zuretzat. Bai, bueno, hori be, posgarrixe da ez, ez gauri eitxik etorte, baina bueno, eskertzen da hori be. Berritxuarrak aipatu dituzu, sasoian dago herriaz, ez da puntan. Bai, purixan ez, internatzali gandik hasitxe, lehengo bi pelotari xepe bai, eta bueno, nik uste dute berritxun zesti beti zen dela kirol bat, bueno, zaindu izen dana eta benetan bizi izan dugun eta oin beran frutuk emoten da eta ni naiz da beste kirol baten egon, asko baloreten gauza bada eta zorixonak emango bai, honen atzetik lan asko da. Lehenengo partidan garaipena Euskal Selekzioak, bigarren hau ez dutxago da, behintzat luzeago ematen du, nola ikusten dituzu momentuz gureak? Bai, lehenengo nahiko errez jundan eskena eta hemen, bueno, parekatu, baina, bueno, Erkiaga eta Lopez izen dago, bueno, segurtasun emoten da besta. Eta zuiago ba, Euskal Selekzioko hautatzaile izan da, futbolean ikusiko aldugu hau noiz bai. Bueno, gorko aurrera pauso bada, badakigu kirol honek beran nabardura dukizela eta beste kiroleta edatzi ez dela erreza, baina pauso bada eta esperantzi ez dugu inoiz galduko. Hala bedi, eskerrik asko eta gozatu, mila esker. Jago Barrasate. Auko, zer zaire, Futbol entrenatzailea, baina pilotazalea. Eta eskuko partidetan ere ikusi izan dugu Armailetan eta gaur egun historikoa gainera lehen partidan neskenean. Aitua! Boi! Herritarrak. Bien parli! Ander Bilbao selekzionatzailea ere bai. Eta hemen nahi zuen eta hemen dago. Libre! Adektua! López, rebote ingurutik. Baske, agintzen. Aire, Bixok, sale! Aire, Zino! Zino! Lasai! Joke! Bien, Timo! Atzean nao. Lasai da Morindegi. Unpalaster pilota zaila sartu du Zumaiarrak, errebote luzea. Aire. Ondo Imanol. Allí, mucho! Aire, kontua, Aitua! Erkiaga, Ormabikoa, heldu eginda Tambo, baina ez. Eskua jasoa zuen erdiko epaileak, oso bortxatuta, eta ezin. Beno, 5-2, alde polita lortzen ari dira. Bai, hasierako tanto horretan nahiko ez du junda, baina oine hasi di Euskadi hasi da bere joku eitzen, eta gitxike pixkaten nagusitzen hasi di. Erkiaga. Lau egindako ditu. Aritze, lautik 3, biparetaz. Eskuen zongi. Gutxo Joni, Zalaritz! Agos! Baske eskumaz, tartxu. Eraman. Imanole, pilota zaila. Libre! No! Erra, Zumaiarra. Pilotak da erra. Morindegiren errebotea. Bai! Au! Errebese zorain Tambo. Aire! Filfo! Baske, agindu beharra dauka. Zeu! Eta hemen ematera joan da. Aritz. Sobera loratu du bete-betean. Goiko txintxera joan zaio 3-5. Bai, horre apur bat behien hartu dau, eta
buruz gain paseta junda Tamborindegi, defentzan baino bat pixkate erasora sartu nahi zen, baina goiko txapada. Bilatu! Tamorindegiren sakea. Bilatu Aiur! Euskaritz! Ja. Barreta laur denean jagia. Ja! Ezin kendu. Sokora! Eta urrengo pilotara heldu ezin. Hor aritzi kentzen ezpazaio. Arrazoi geiztoa bueltan. Bai edo bai kendu bitza. Espotzak entzen, ez topentzetan inuko aukerari daukienik. Ez da sakatzaile txarra berez, Tamborindegi ondo nahiko luze, suabe atatzen dau, bere joari, ez, suabe atera eta luze atatzera zeten da, baina gaurkoen bastante dabile sartzen. Luzegi. Zengaritz. Hirugarren pasaldu. Banan, eh? Bien, encore. Hirugarrena. Txasaide. Baina hemen ez dago bost. Bai, ez, hemen internazionalan legea da dauz, bai. Ok. Libre! Ale! Segiterditik barrura. Mucho! Talaritz! Eman dio Baskek. Eta errematerako tantoa bukatzeko baliatu nahi izan du Erkiagak. Saskiti ia arrastaka irten zaio pilota. 4-6. Bai, oso behartute jaukio errebotia. Eta tantu itxera junda oso gatxasan hori. T'en occupe pas, on fait le suivant cette fois. La tuya, Ima. La vuestra, Biloko irabazi beharra dago garaipena eskuratzeko. Lehenbiziko biak 15-era, hirugarrenik behar balitz, 10-era. Ja. Hori saiestu behar duela badaki, baina ezin du. Ezin dio airerik kendu. Ez, asko da bizartzen egiz izan, ez, beti izan dugu, ez, zestiede, kirol bakarrenetako dala, frontoiko kirol bakarrenetako, basaki desabantaia dala, batez be espasara sakatzaiona, eta horrelako aurrelari bat badukezu aurka, ez, saketik sartzeatzu, eta errez amaitzen botu tantue, tanto mordo bat egin aldotzu saketik bakarri. ¿Qué? Ale! Erreboterako utzi dute. Oso ondo. Bio, ¿qué? Libre! Eutsi Manolek. Aire! Tamborindegi. Errabesez, seitik atzera. Pumpagoran ezin Baske. Erraza ez zuen. Hemen duzue, aurrean jagi egin eta erraza ez zuen ezin izan du errenditu. Bai, botetik oso hurbile onda bera, eta horre maniobrak itxi daukezu eta ezin izan dut hartu. Horrexen bila joan da Erkiaga eta lortu du. Beno, 8-4. Eten alditxua dute orain. Laurogeita 15 pilotaka da daramatzate. Ordu laurden jokoan abantaila politaren jabe dira, baina oraindik ez da deus erabaki eta olatzen gana jo behar dugu, izan ere gizon estimatu bat du ondoan Iko Caballero Euskadiko pilota palista izana,
eta Euskadiko Pilota Federazioaren lehendakari izana ere bai, eta bideo honetan lehen harriak jarri zituztenetako bat, besteak beste, 1990 munduko txapelketa Kuban jokatu zenean, Euskadiko selekzioa, ofizialtasunik gabe, baina parte hartzera joan zen, bestelako partidetan, eta ura bultzatu zuen lehendakaria, lehendakaria Kiko Caballero zen, eta hortxe du olatzen. Bai, hementxe daukat aldamenean, Kiko, Gabón. Gabón. Bueno, un día muy especial para alguien que luchó tanto como tú por la Euskal Selección. Bueno, es un día muy especial en el que, se repara una injusticia. Yo no diría que es un día histórico, porque realmente de lo que se trata aquí es de reparación de una injusticia, es decir, la Federación de Euskadi, y Euskadi no ha podido representarse a sí mismo hasta este momento. Y el hecho de que hoy comience ya este periplo en el que ella se represente a sí misma en el contexto internacional me parece realmente algo extraordinario. ¿Cómo lo estás viviendo? Emocionado, me imagino. Bueno, sinceramente estoy muy emocionado y la emoción la verdad es que no me deja pensar. Pero de todas formas... vale, es algo que consustancial a mí mismo el ser una persona emotiva, ¿no? Y entonces en este sentido, hoy probablemente es el día, juntamente con el día en el que la Federación Internacional admitió a Euskadi en su seno, son los 2 días grandes de mi vida en el deporte. Qué bonito. ¿Y qué tal estás viendo a la Euskal Selección, este debut? Bueno, sin duda la pelota está atravesando no un gran momento, está en un momento en el que tenemos que mirar hacia el futuro y a partir de ahora hacer un gran planteamiento para que nosotros saquemos a la pelota de la situación en la que está, todas las modalidades en la que están, y realmente la presentemos ante el mundo. Y esto nos brinda precisamente la Federación Internacional. La Federación Internacional nos brinda la posibilidad de proyectarnos hacia el mundo y de que la pelota, de una vez por todas, se conozca en todo el mundo y todas las modalidades sean, a su vez, degustadas por todo el mundo. Pues que así sea, eskerrik asko y a disfrutar, Gabón. Esto es Ragetik. Unkituta dago, oso unkituta Kiko Caballero, unkidurak pentsatzen ere ez dituzten, esan du. Baina, bai, honen pentsamentuak eta gogoetak sekulan ez dira kamutsak izaten. Eta pentsa, bera balista profesionala izana eta garaipen handiak lortua, baina bi egunik hunkigarrienak Euskadiko Federazioa nazioartekoan onartu zuten eguna eta gaurko hau. Bai, ez horrek erakusten dut zer nolako lana iben bere sasoien, zer nolako sakrifikizio iben, eta oin emaitzak ikustiek bete itxen da bai. Gaur egun Jose Mari Mitxelena da Euskadiko Federazioaren presidentea. Nazioartekoan onartzea lortu zutenean gotzonen bil zegoen. Eta duela 35 urte berriz Kiko Caballero ordurako bide hori urratzen. Aire, zilo! Tu! Paske! Eskuinez atzera eman dio. Eta baleko alda. Bai. Igotaz, aia asko eraman du. Aita argiak ere. Aire! Saietxetik, eutxi tambok. Sale! Voy! Bien, Ariz, bien. Encore beste bat, Allez! Beste bat. Atzera, Lopezek. Eskuinez, Baske. Jon! Paul! Jou! Aire! Aire, Aritz! Aire!
Ormabikoa ikuskarria izan da, zalantzarik gabe partidako tantorik onena orain arte. Ikuskarria izan da aritzeko egin duen. Egira, zeinen erraz egin duen, aurretik Imanolek eraman duen pilota, oso zaila. Doi baina barruan izan da, eta gero aritzek egin duena. Ikaragarria, defentsan lan ona egin dute biek, eta gero ara. Nondik eta zer, pilota zaila sartu. Oso behartute gainera haidien sartu dau, gurutzatute datorren pelota bat. Baina ez bakarri sartzi asko izen da, ez bakarri sartu, baizik eta gero jokaldi hori bota. Ez da hori izta mundu honetako. Tamborindegi. Pilota zaila jarri du, ondo Pinfagoran López. Baske. Aire, boi. Eskatu, eta eskumaz atzera. Lópezek. Dalaritz. Tu! Saiet! Uxino! Jon! Jon! Tamborindegiren errebote ona, Pinfagoran Ederki López, Zabalera naita, ongi Tambor Mabikoa, eta txarean. Ederra! Zabalera jotze erabaki du Imanol Lópezek. Baina Tambo heldu eginda. Hemen duzu, Hain txokotik Zabalera jotako hori botea ere oso Zabalera egiten dute, baina erne zegoen Tambo. Hemen duzu, Eta gero dotore egin du. Bai, hainka bizkorreko pelotara ixe da Jon, eta segiduen indau, naiz eta barrureko apurba joeri hartu teukidaben, segiduen Zabalera indau, eta Zabalekoa hartzien lortu dugu, eta gero handik errez eukideu tantu hemen. Vamos. Pilotak adabako izan daukan dena ematen duen. Bai, dana rebotieten daben inbe lurretik eta dana emoten da beti, oso pelotari seguru da, bere jokue hori da, akatzik gitxiein, eta pelotak aso danak eta tanto danak eguneko unien jokatu. Eta bere hoxe moten dugu berak. Eta transmititu egiten du. Venga, bilatu aire. Bueno, atzokoa, izan zen atzoko finala. Bai. Altuna txapeldun, Artola txapeldun orde. Biek asko jokatu zuten. Gora bera handikoa, emozio handikoa, giro zoragarria, izan zen. Bai, nekupe edartu esfruta guen duen berritxin. Eta gaur berriz, egun kaballero esan du, hau, erreparazio historiko bada, egun historikoa baino gehiago. Mugarri bat, lorpen historiko bat, eta alaxe, emozioz bizi izaten ari gara, Euskadiko selekzioak. Emakumeen bitartez, Elaiaren eta Maiaren garaipenaren bitartez, erdietsi du lehen da biziko puntua. Eta orain berriz, gizonezkoetan, Erkiaga eta López aurretik, eta bi pasa, ez, aurrekoa. Venga. Aurreko tantuan egina izan da. Bigarren sakea du Erkiagak. Eta hemen sartzeko abagunea izan du Tamborindegik. Baina Erkiagak ez du barkatzen, Tambo berak parkatu egin du. Bai, sartzeko modoko saki izin da. Sartu nidan bai edo bai, bera agintzen jartzeko. Baina, ez da sartzea lortu. Txasaide, ankor! Momentuz Euskadi oso nagusi, partido zeritxu eitzen dabiz, akatz gutxigaz. Kontrolpean dut. Kontrolpean, bai, kontrol totala bai. Bakarrik! Laion! Haide! Haide! Libreatzie! Zaitoa!
Aide! Voy! Mucho! Atzera tampo. Galeritz! Lasai, lasai, lasai! Unpagoran gauzi handia eginiz. Baske, eman dio, errebotea Arkiagarentzat. Barrura, Zubira, ondo! Bakarrik! Berriz ere eman dio, Erki López. Bere burua lurrera botata errebotea Zambok. Joue Thibaut! Baske. Yeah, quel effort! Bakarrik! Honek ere daukan dena eman dio bat. No! Aide! Galeritz! Ederra ukitu egin du Saskimuturraz. Ikaina izan da. Erkiagaren errebeska dago. Eta hor Erik Irastortza. Baionesa. Eta atzeko kuadroetako erregetza horretan, Lopezek hainbat urtean aurkari izan. Bai, Igule Lopezek eukida bene aurkarerik zuzenen abera izan da, bai Euskal Herriko txapelketa, udako txapelketa denetan, baita Miamiko temporada askotan bai, oso aurkari zuzenak izan dira. Eta Zebimoti. Bai, gizon karagarri sepisepe, indartzuek, eta pelotan asko jokatzen da dena. Eta hemen besoan tirazoren bat izan du. Bai, horre utzien botatezunien oso agresibo izaten da besuantzako. Pilotaren pisu hori falta denean besoak sufritu egiten du eta berehala eskatu du arreta medikua. Beno, lendabiziko jokoa nagusitasun osoz eskuratu dute Euskadiko selekzioaren ordezkariek. Aritz Erkiaga aurreko kuadroetan, Imanol López atzekoetan, eta Bana eta Pina joan dira, gaina handik aurrera, 5 eta 2, 6 eta 3, 8 eta 4, etenaldian 15 eta 6 lehen jokoaren bukaera. Imanol López, gertuago daukazu Euskal selekzioaren lehen garaipena, nagusitasunez. Bueno, hori ematen du ez, baina partida gain diluzea da, beste zet badago gauzak ondo egiteko eta jago goarekin. Nola sentitu zara? Bueno, oso gustora, azken finean elkarrekin aritzekin oso gauzak errazak dira. Baina, bueno, bai, besteak ere ondo jokatzen dute, gu ondo akomodatu gara, eta, bueno, lehengo zetean itxura oso polita. Borobiltzeko, ze beharko duzue? Irabaztea. Eskerrik asko, zorte hon. Zuri. López. Bere ibilbide profesionalaren azken zatian sartua, noski. Baina ofizio handia dauka, kolpez eta ibilian ez da lehengoa, baina oraindik ere bere balanka handi horri esker, oraindik ere moldatu egiten da. Bai. Atzeko pareta heltzen da, bai. Eta, bai, beste batzu baino errazago heltzen da atzeko hormara. Gutxitan jokatu izan du Erkiagarekin eta kuadroko hoberenekin, normalean abantaiak eman behar izan ditu, honenak abantaiak eman behar ditu, eta hau askotan izan da honena, eta orain bi veterano, oraindik ere gorenean. 161 pilotakada izan dira lehendabiziko joko honetan, gehien Erkiagak 45. 40 Lópezek, 29 Baskek, 37 Tamborindegi. Eta itzuli da kantxara Erkiaga. Eta Mikel Aboaren txoria entzuten ari gara. Egoa erantzi diogu berriz ere. Etxe egiten jarraitu nahi duen txori honi. On n'est pas mauvais. C'est juste les petits précis quoi. C'est juste les petits détails qui font la différence à la fin. Allez encore. Pilota zaldeak tabernatik eta komunetik bueltan berriz ere beren eserlekuetara itzultzen, eta pilotariak ere hartu dute dagokien lekua.
Beno, bihar ezkara hemen izanen, etzi bai, etzi Euskadi eta Espainia. Bai, neskotan, partidu garrantzitzu, aurkari zuzenak, danak esaten dabe ez, normalien finala hori izango dala, gauzak beran lekuti badoiez, eta lehenengoko froga horrekiko dabe, ia zein dauen gogorren eta zein dauen fuertien. Eta gero, ostegunean, finalerdiak, hemen izango gara finalerdietan ere, eta ostiralean finalak Euskal Telebistaren bitartez ikusi gara izango dituzue. Zuzenean alegia. Biarrez, baina etzi damu eta etzikaramu hemen izango gara. Erkiaga, zepoan harrapatu bat zuen eta arrisko hondirik hartu gara. Eta tanbo ofizio badauka baina erkia gandiagoa. Bai, aritze izan dugu, beste planeta baten da, beste maila baten da, oso gatsa da, berai aurka itxitana dauke, errematien oso nada, defentzan oso nada, oso azkarra da, une oro daki zelan jokatu bidea ben, une oro daki zelan aldotzan aurkari saiminein, eta maila horretan dauela, jente asko bere jokutik ataten dau, eta etxitute ikustezuz askotan. Honik hau partidu hau planteamentua ibeitxute, ondiok falta da ez, bigarren zeta, eta ondiok ez dakigu emaitza izango da. Baina hasiera baten Frantzian aldetik aurrien agian Bask ladutx eukitxe, eta ikusitxe Gerniken dala, eta bere ala zelakudan, agian bai, tanborindegi regularra hau da, akaz gitxia eta itxetxu, baina ikusitxe zeinen kontra jokatu bizun, ni neuk ladutxe jarriko neban aurrin, beste zer bat ere horitzeko, aritzei bere jokutik atateko, indarrera jokatzeko, bai berak eta Baskek indarra ondixi daukelako, eta bintzetze holan saiatu partidu irabaztia. Bueno, alenda biziko partida honetarako Frantziako hautatzaileak Tanborindegiren eta Baskeren aldeko hautua egindu, zail jarri zaie partida. Lehen biziko jokoa gies egin die, eta bigarren honetan ere, bi eta huts aurretik dira, Erkiaga eta López. Eta 12 egindako ditu dagoeneko Ispastarrak. Ezin, Lópezek, eskapadatxoa egin du gainera Erkiagak, baina libratu da. On fera une neuve vive. Thibaut. On garde ça? Une neuve vive. Vive. Moi, je changerais. Hein. Une 108. Bon, honnêtement, je changerais parce que là, on est dans leur jeu complet. Même si on est bien, on n'est pas trop mal. On part avec une 108 neuve. Elkarrekin solasean, ze pilota atera erabakitzen. Garde-la, c'est la leur. Igual edo beste barri bat, edo ez dakit, igual apur bat bizitxu hau atata jongo izan, zerbait aldatzeko euren planteamentu. Beno, ea. Zer nolako pilota antxaratzen duten. Tanborindegik eta Baskek. Venga, busca, Viva, nueva. Berria eta kasu honetan bizia eta da. Jou! Allez, Thibaut! Thibaut Baske. Libre à tir. À deux. Allez! Bien, Yon, bien. Libre. Oui, monsieur, oui! Atzera eta lortu dute tantoa Pina. Endabiziko jokoan ere Pina joan dira, handik aurrera aldegin diete, oraingoan gehiago eusterik behintzat izaten duten. Venga. Unas pelota barrixaz, eta bizitxe izan daigul aldabe. Ez mina apur batein, eskapa dietopetan, Baskek oso erasokor joten dago, oso indarra hundixaz, eta apur bate pelotian norabide arraruk eta topetan aldabe, mina apur batein frantzesak. Sake gurutzatua.
Allez, joue, hein. Viens, Thibaut. Aire! Mucho! Ez, errormari itxasita jarritako pilota. Aurretik dira. Bien, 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 bien. Cuidado, Aire. Tamborindegi. Ja. Aire! Shot. Oi. Aire! Lasai, lasai! López. Amaika terditik errebese. Aire, joue! Bien, Thibaut, super! Ok. Izan. Oui! Rebote ingurutik baske. Aire, aire. Aire, je te suis! Ja! Aire! Ordu, saietxetik atzera. Bikain, zoragarri. Ja, hori da. Neurri hartuta edukitzea. Bai, hemen fronto honetan aritzek... Aurretik Lópezek sartu duen pilota, zaila oso dotore gainera. Bai. Eta gero begira. Lauterdik bostetik, saietxetik. Gerriarekin eta gorpuz osoarekin atzera eta txitsak dotorea. Ez, ahal hori dauke aritzek, edozein lekutatik edonora bota aldau, eta frontoi honek utzune asko hartatetxu, oso ondixe da, eta horrek utzune danak edartu aprobetxetan dago. Aurrien bada atzera dixe, atzera txitxakera, piskat atzeratute bada, ziztu bizixen botaten dago barrure veloziadia bajo-bajue, eta ez aurrela dixe, ez atzera dixetzeko modu. Nino ondixe itxen dago Venga. Esaten baizut aire fuerti esako izu. Erkiagaren sakea. Luzegia. Boskarrena du, baina gogora ezagun nazioarteko lehiak eta badela hau. Eta hemen ez dagoela Aialei ligen izaten duten bospasako muga hori. Aire! Allez, joue! Bakarrik. Jon, Zatsu! López, Erki. Fest! Aske. Barura. Kambo. Zer nolako pilota galdu duen. Badon! Horrelako hankasartzerik egiterik ez dauka, Tambo. Ez. Honen kontra ezin dozu parkatu. Zer badakizu zer dauen. Badon, c'est moi! Pilota garbia zuen, eta gainera errematerako abagune Gadio, ke? ikaina sartu izan balu. Aia, basu, zeu! Bikote gizak gehiago direla erakusten ari dira Erkiaga eta López, eta alakoan kasartzerik ez dezakete egin. Lasai, Saria, allez, super! Tibo Baske. Libre! Ere, bigarren joko honetan, estu doaz gauzak. Baske! Ondo. Sartu! Abiadura eman dio. Eta abiadura eragin ditu zalantza hori. Bai, ez dakit gainera Imanole eskumiaz modun junda, gero barrure joako, ez dia ondo alkarru lertu. Hor, hanka baten airean, dantzan ikusi dugu Imanol. Baina Tiboren merituz
Atos, Jaun Andre Hogados, launa. Euskai. Tamborindegi. Ja. Luzegi. Lau egindako ditu, Tambok galduak di. Erkiaga berriz, 13 egindako, 2 galdutako. Atzelarietan, ez da alderik Lopezek 3 egin eta 3 galdu, Baskeek 1 egin eta 1 galdu. Allez, bien, Yon, bien, ensemble. Encore. Bien, tour. Ja. Allez, je te parle. Je te parle. Allez, joue. Errebesez, Baske. López. Avec toi. Laisse. Bien parlé. Galaritz. Sartu, sartu. Allez. No. Ezin. Ez da, bueltan ere ez. Ondo, López. Bai, ondo. Pelotik okatu, bixen bitxarteko utzuna hori topetan. Aixuki. Hortxe uzue fronti serdian jo, bien tartera intentzio gaiztoz. Ça reste petit, Bouet. Ça reste. Je peux pas, moi. Bost eta lau. Lasai. Luze, baina barruan. Aira, Basu. Zale! Sakarek! Aire! Eta zaila eramandu. Errebotetik bueltan, Tamorindegiren aukera kanpoan! Eta aukera garbietan barkatzen ari da, Tambo. Bai, horra aukerako batzuk utzi itxu, eta horrek edartopak eten di. Borratx, kanpoan garbi. Bien, encore. Ça va payer. Aire, Aritz. Ciao. Atzera Baskek, eutxi Lopeza. Aide! Zaleritz, sale! Tino! Tamborindegi, 6 terditik boztu. Erkigak boztu gainera. Gain gainean, indarrez eta doitasunez. Onak. Bai, horre oso zaila ipinitza aritzei. Lehen batzien sartu daue berak Jonek, kasu honetan errebesez, aritzeri erreboti oso gorkutzera torriako, ala hola erundau, eta gero zabaletik oso ondo moztu du. Euskaire! Ja. Ongi kendua. Vas-y! Amaikatik eskuinez Baske. Erki Manol. Eixai! No! Aire! Jaso. Erkiaga ordu. Zuzenean zabalena. Baliabide handia baititu. Oraingoan ez du ezker hormaren beharrik ere izan, beira. Ziztua zera mantuletan. Bai, azkenean arte gainera etxein dago begire gonda Tamborindegiri,
ia zer joera hartzen da ben, eta ikusi da ni pixkat barrure moduen egin da bera, zabaleko egota dago ez du bizien. Zazpi eta bost. ¿Qué? O si no. Ederki jarria. Lopezen ofizioa. Bai, enketara botata. Are, Txibo! Eta gatxak bide hor, baskak. Nazioen Liga. Gernikako Jaialai pilotalekuan. Euskadiko selekzioa lehendabiziko aldiz nazioarteko lehiaketa batean ofizialki lehiatzen. Armainak beterik. Giro zoragarria. Eta Euskadiko selekzioak emakumeetan garaipena aixe lortu du, eta gizonezkoetan ere gauzak ederki bideratuak ditu lehendabiziko jokoa. Nagusitasunez irabazi dute Erkiagak eta Lopezek. Eta bigarren honetan, atxeden aldian, 3 tantoren aldea dute. Eta Euskadiko selekzioan, gizonezkoetan, Einautu Reisti eta Unai Lekerik adira beste bi ideak, eta horietako bat laster harrapatu ahal izango dugula uste dut. Leke, alegia. Arentzatera ederra izango da, Euskadiko selekzioarekin jokatu ahal izatea, eta gainera Gernikan. Bai, lehen justo beraz berbetan egona, eta posez dagoela, zelako itzelesko giru edukiela. Eta Jose Angel Iribar ere hemen da. Atzo Bilbontzen. Altunaren eta Artolaren arteko finala ikusten, eta gaur berriz Gernikan. Euskal kirolaren ikonorik handienetako bat. Disimuluan pasatzea gustatzen zaio, baina zaila da. Gatxe, doien lekure, hain da maitatu leko danetan, gatxe ikutzen da. Ale. 8 eta 5. Erkiagaren sakea. Ordu tambo gatzera saietxetik. Ongi jarri da. Lopez eraman, ordu beste aukera bat, Ormabikoa. Motzean ederki egindakoa. Ongi landu eta ederki bukatu. Bai, holan txikin dutxu, pare bat tanto jonek, lehenengo atzien nominetan jarri, eta gero aukeraku etorriako nien aurrien, utaketa txarrekin bari, ondo amaitxu. 6 eta 8. Bilatu! Ja. Zokora. Sakeak entzeko arazo ondiak izaten ari da. Errestoan egindako 3. du Erkiak. Guztire ja 15 tanto, Era 15 tanto. Oraindik bigarren jokoari dezente geratzen zaiolari. 50 minutu daramatzate lanean, 252 pilotaka da Erkiagaren sakea. 10 eta 4 denean jagia, Erki gurutzatu du. Sartu! Zeu! Pago erraz, Ormabikoa eta sare.
Zer izan da hau? Zer izan da hau? Pilota zaila sartu du, eira, Pumpagoran, abiadura hundian zijoan, ongi errenditu, eta gero... Arrastoa jotzeko, arrastoaren gainean izateko, pare bat zentimetro, izan baditu. Unai Lekerika, Gabon. Bai, Gabon. Bueno, gaurkoan aulkitik ari zara ikusten, baina kantxan ere izango dugu Euskal Selekzio ordezkatzen ikusteko aukera, zer moduz? Ondo, egizan, gaurko gune oso berezizan da Euskal Lune danontzako. Urte asko eta gero, lehenengo aldiz txapelketa internazionalaten jokatzeko aukeri dikogu, da egiz izan, oso arro gauz horreaz aukeriaz. Eta bai, untxe gaurre ez dukine aukeri jokatzeko inauteketan ni, baina bueno, seguramente azte azkenien Filipinasen kontra jokatuko dugu, eta ia ondo hitzen badugun. Neske garaipena, nola ari zara mutilak ikusten? Bai izan, bai neskak eta mai mutilan ikustote bizek nivel oso nien da bizenla. Zer esan ipez barkiak horre horrin ze ondo da bilen amaitzen jugadak, eta López de oso seguri ikusten da, peloti ondo atzeratzen, eta nik usto pikote oso nahitzen da bera. Konzentratu zaude erantzuten, baina entzuten duzu hortik atzetik Lekerikabe askoaren animoak. Leke kri horrek ez du sekula utze egiten. Bai, izan nintzako postasun handizea, horregoti beti animak eta moten, eta hemen eskerrik asko torri zen dan hori, eta eurrera. Eskerrik asko eta sorte hon txapelketan. Unai Lekerika. Gernikarra. Lehen da biziko egun honetan ez. Baina ondorengoetan aukeraren bat izango duelakoan. Horatu, beste bi ordezkariak Einaut Urreisti Mutrikuarra eta Unai Lekerika Gernikarra direla. 7 eta 11. Ja. Erkiaga txokoan eta behartu galantak ematen ari da Gorputzari Kamorindegi. Hankaiokoa darabilen. Bai, esan dugune. Dana moten dabil, pelota dan eta juten da ziztu bizixen aldanik bizkorren, baina zaki espadaukentzen. Horrek saiakera eta horrek esfortzo danak alperrik izango dira. Ondo. Venga, guazen. Allez, encore, Yon, allez. Tu l'as, ça s'aille. Allez, encore. Allez. Ondo. Attention now. Joue. Yes, okay. Bon. Yon. Allez. Tambo, rebotean. Atzera Lópezek eskumaz. Allez, à toi. Allez. Ok. Allez, Garrek. Tu veux? Ouais. Pumpagoran errazo maia. Nolako lasaitasuna transmititzen duen. Nola hori da kantxa mendean hartzea. Hori da. Zan dugune, maixu bat senda eta jarraitzen da bizeten. Beti bere bikotiai lasaitasuna transmititetza, animuek eta gaurkoen berakusten dabil, naiz eta baia esan duzunak ere, azken etapan sartut egon, maia itzela dukula. Bakarrik! Ale! Bien tartera, López egezin, Erkiagak ere ez. 8 eta 12, ez dute amore eman nahi, ezin dute amore eman. Tamborindegik eta Baskek zail dute, baina ez da ezinezkoa. Eta Euskadiko selekzioa berriz, garaipen garrantzitsua lortzeko bidean. Joko bat eta huts aurretik, bigarrenean abantaila ederra.
Venga, bilatu aire. Nueva. Ja. Ia bederatzira joan zaio sake hori. Eta orain jare presio handiagoa. Venga, bilatu aire Nola kendu. Ja. Bueno, lortu du kentzea. Jou! Vas-y! Unpagora. Sartu eta eskumaz bazera. Aritzek. Ska! Aire! Xuta morindegi, ordu. Eta oso. Landu lehen da bizi. Bere buruari errematerako aukera garbia sortu. Eta gero... Arriskatu beharri gabe, ja. Bai, eta erakusten da Belaritz, eguneko egunin dauela, konfiantza danaz, guztiz jokaute, badakite gainera Euskal Zale handixe dala, oso berezixe dala berantzako, ez, Euskadiaz jokatzie, eta ikusitxako topera duela. 18 egindako ditu. Gaurko hau partida berezia du oso, bere sentipenen gatik. Tiaga López, ikote handia Euskadirentzat gizonezkoetan lehen garaipena lortzetik oso gertu. Pitantora. Normabikoa, eta tanto, ongi horrengoan tambo. Baina errestuan egin duen lehen da bizikoa du. Orotara 8 egin eta 3 galdu. Erkiagak 18 egin eta 2 galdu. Bien. On va les faire chier jusqu'au bout, hein. Atzelarietan On va les faire chier jusqu'au bout. Dagoen aldea, dagoen txoa. Lopezen aldekoa, 6 egin eta 4 galdu. Zumaiarrak, 1 egin eta 1 galdu. Bidartarrak. Konzentratuta. Namborindegi. Ezin izan du airerik kendu, eta Bidar. Tanto bakar batera Euskadik gizonezkoetan lehen biziko garaipena. Irrara eragiten duten uneak. Euskalduna gara, Euskal Herrikoak entzun eta azken sakearen bila. Erkiaga, ongi. Jambo, Aritz. Barrura. Ondo, basket. Hortik eman egiten dio. Jaso Aritzek, baina... Gora! Txaparen ertzaukitu du. Oraindik ez dute bukatu. Ez, ondino, lau tanto, ez da abantaia da, baina ez da... Ez da bukatu, ez da bukatu. Gehiago behar dute. Esan dizu egun moduan bihar partidak izango dira, baina guk ez ditugu emango. Etzi... Arratsaldeko 6etan hasiko gara ETV laun. Lehen da bizi gizonezkoetan Espainia eta Mexiko. Gero ikusteko izango da. Emakumeetan bi favorito nagusiak elkarren kontra, Euskadi eta Espainia. Venga, mucho Aritze, bilatu aire. Gizonezkoetan Euskadi eta Filipinas. Venga, bilatu, bat. Eta 3 partidak emango ditugu zuzenean ETV laun. Ja.
Ondo kendua. López. Vas-y, cherche, Thibaut. Impeccable, ça. Ondotik. Thibaut Baske. Erkiagak tartera. Atzera tambo. Oi! Oh! Ondo. Aire! Sale! Lasai! Pucho! Libre hati, Les deux! Arzelariak nor baino nor gehiago. Eskuinez, López. Jarri dut, erkitambo. Libre! Tiba, Bederatzi terditik, bien tartera, zeinen ongi, Thibaut Baske. Zabalean harrapatuta zeukan Erkiaga, eta indarra hundirik gabe, López heldu etzedin, gainera ezker horman sartuz, ira hor. Begira da mehatxaria, eta goxo, jak, Imanolek berak ere hain ondo egiten duen hori. Bai. Orain berari egin diote. Bai ez, Beira Diaz, aritze Zabalin mantendu dauz, eta erazan hitza ebatera noia, así que parien basa, arriskuen zaz, horren aritze Zabalien garatu da, eta gero inderra hondik emon barik, bote txikixe erainaz, Imanolez heltzeko moden oso. Borindegi. Ja. Allí. Vale. Indarrean. Pucho! Ongi Baske. Baina gero gora joan zaio. Euskadik lortu du garaipena. Emakumezkoetan eta gizonezkoetan. Egun historiko biribiltzeko modu oberik etzitekeen izan. Elaia eta Maia nagusi. Frantziaren aurkako norgeiagokan eta Erkiagak eta Lópezek nagusitasunez irabazi diete. Jon Tamborindegiri eta Thibaut Baskeri. 15-6. Lehen da biziko jokoa beti kontrolpean izan dute. Pina joan eta gero aldegin dute, eta askoz gehiago izan dira. Bigarren honetan gehiago estutu dituzte. Baina hemen ere Pina, Iruna eta Launa, gero alde txoa lortu dute. Alde erabakigarririk ez dute izan, baina gehiago izan dira. Beste sendotasun bat, beste maila bat. Eta puntu garrantzitsua lorturik, agurrats ederra egin dute finalerdietarako. Beno, esan dizuegun moduan, asteazkeneko jaialdi hori osorik emango dugu. 3 partide izango dira, batez ere ikusmina sortu duena emakumeen arteko lehia da. Euskadik eta Espainiak jokatuko dutena. Bibikoten mailagatik, ein handian izan daitekeen edo dagoen morboa zaratago. Favorito nagusien artekoa da, eta gauza argirik ez da ikusten. Ez, gaur Euskadik erakutsi dau, maila oso nien dauela. Hasiera baten, Espainia favoritu edi, pelotari bidi ia denpori edaroi esenak, alkarreaz askota jokatu dauenak, maila oso honeko ebisek, baina, bueno, gaur ikusitxekuaz, nik oso zabal ikusteot partidua. Ordoaz, igogailuan. Argiri gabe geratu dira, itzuli da. Elkarrizketa seterantz doaz. Irabazleak, Izerdi Patxetan. Eta bere alarpatuko ditu Olatz Foruri alankideak.
Laiako Genola eta Maia Goikoetxea nagusi emakumeetan, Aritz Erkiaga eta Imanol López gizonezkoetan. Txapelketa guzti, bidala. Eta Zebiegun bata bestearen atzetik, atzo eskuzko buruzburuko final zoragarria, eta gaur Euskadiko selekzioaren lehen dabiziko partidak hainbesteko lanaren ondoren. Eta bi garaipenekin gainera estrenaldia. Olatz! Bai, ezin genuen gehiago eskatu, egia esan gau magiko honetarako, Imanol eta Aritz, zorionak. Eskerrik asko. Zugandik hasita Aritz, bigarren jokoan gehiago kostatu zaizue, baina oro har sentsazioa eman digu behintzat kontrolpean izan duzuela partida. Bai, ez da izen erretza, ez da, momentu unkigarria, gaurkue, pio denpora honea zamesten, eta gaur egiz esan egune borobi izan da, aurkezpena bepolitxe eta dana, baina, bueno, gero amaitxu da ninja partidari begira hasi gara, jakin dugu txapeketa goinazten dela, baina pauso garrantzitzu altzala emone oin, beti da posgarrixe taldeko lehengo pasetako, eta holan beste taldeko bigarrenan kontra jokatzeko, ondik ez dakik izango da, baina, bueno, beti da sosai txiki izango da bigarrena, ez da, eta gu posik egindako lanagaz. Imanol, egun historikoa esaten genuen bezala, nola sentitu zara, kantxan? Bueno, hori, lehenik eta behin, emozionatuta ziratik, eta gero, burua pixkat partiduan konektatzea kosta egiten da. Baina, Aritzekin jokatzen desunean, gauzak erraztu egiten dira hor barruan, eta oso ondo sentitu naiz. Aritz ongi esan duzuzu, garrantzitsua dela lehenengo pasatzea, hasiera batean zuen multzoan Frantziaz esan genezakezela aurkaririk gogorrena, orain Filipinen aurka izango duzu hurrengo partida, hasiera batean behintzat ez du zailtasun gehiagirik izan behar zuentzat. Bai, hori da, ez da, hori normalin kontrolpien eukiko dugu, baina jogatu inbide hori ez da, eta gaurku izan da holan probari garrantzitzuena, eta pentsa dute nota honagaz pasau dugule. Aurkari gogor baten kontra Imanol, garaipenarekin hasteak indarra ematen aldo? Bueno, azken finean partiduak horrela egin behar dira, ez? Politena da esperientzi pixkat badukagula, badakigu más o menos horrelako partidetan nola jokatu behar den, eta ere bai badakigu bikote oso poderetsuak daudela kontran, baina gauzak ondo egin behar ditugu, eta hori lortzen badugu, beti gerra ematea gustatzen zaigu. Erkiaga eta López, bi veterano ikusi ditugu gaur kantxan, askorako zaudetela erakutsi duzu oraindik. Bueno, ez dakigu askorako, baina oin gozatzen, ez da, momentu politxe gabiz bizitzen, azkenengo urtietan, eta, danok gabiz lan oso nahi txen, atzetik pegaztik gogor datoz eta hori beguretzako nada, ez da, ez gelditzeko orain arte gauzen mailan, hobetzen beti, eta espero dugu holan jarraitzie. Berdina uste duzu? Bai, azken finean oso positiboa da, ez bizitzen ari garena sexta punta mailan, ez bakarrik lorpen honekin, baizik eta, egondan evoluzioan, ez, deportean. Momentu txarragoa pasa izan ditugu, eta momentu horietatik ona etortzea, eta horrelako emozioak bizitzea kantxan, horrelako publiko ilusionatua, eta kirolaren indarra ikustea, niri behintzat asko gustatzen zait. Gure ere bai, eskerrik asko bikote, atxeden hartu, eta zorionak. Eskerrik asko. Erkiaga López irabazle, izenaren bakarrik errespetu latza sartzen dutenak, eta Lópezek esan du ederra, esperientzia pixka bat badaukagu, pixka bat, hainbeste urtean gorenean dabiltzen pilotariak, eta orain elkarrekin bikote, eta gainera Euskadiren izenean jokatzen lehenbiziko aldiz, nazioarteko nazioen liga honetan, Erkiagaren datuak. Ikuskarriak beste behin. 12 egin eta 2 besterik galdu ez. Tamborindegik 8 egin eta 3 galdu. Beste maila bat erakutsi du Aritzek. Lópezek 6 egin eta 4 galdu, Baskek 3 egin eta 2 galdu. 321 pilotaka da, gehien Erkiagak berak 90, gutxien Tamborindegik 71 tartean ziren. Baske 93 eta López 77. 15 eta 6 lehenbiziko jokoan, 15 eta 11 bigarrenean. Partidaren iraupena.
ordu bete eta 3 minutu eskas. Eta jendearen ilusioa, geurea, danona, bai. Nola ez. Eta bueno, hau hasiera baino ez da. Esan bezala, etzi hemen izango gara, iragarri berri dizuegun jaialdi horrekin, 3 partida izango dira, eta bigarrenean, Euskadik eta Espainiak neurtuko dituzte indarrak, emakumeen arteko, favoritoen arteko norgehiagoka izango da. Eta gero Euskadik eta Filipinasek ere jokatuko dute, 3. gizonezkoetan, eta ostegunean finalerdiak eta ostiralean final handiak denak Euskal Telebistaren bitartez ikusi ahal izango dituzue, asteazkenekoak ETB Laun. Jarraian Jaialai Blues ikusteko aukera, ikusirik ez baldin badukazu ere berriz gustura ikustekoa, eta sekula ikusi ez bauzue berriz, zer esanik ez, eta bihar berriz, erremontari eta etzi, zesta punta nazioen liga, ETB Laun, arratsaldeko 6-etatik aurrera, Gernikako Jaialai pilotalekuan. Bueno, zierraraz beteriko arratsalde gau parte honen ondoren, eskerrik asko Ibon, eskerrik asko Olatz eta lankide guztioi, eskerrik asko zuei ikusentzuleoi, egun historiko honetan gurekin batekin izanagatik. Eskerrik asko, pasa gabon!